Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri entzuleok, badakizu Eusko ikaskuntzari esker, hemen jarraitzen dugu Bizkaia irratiaren sintonian, eta gaur Euskaldunak eta Europa. Europan Euskaldunak ikusten, ikasten, beharrean, alkartrukean, Euskaldunak Europan, Euskaldunak eta Europa. Lehia Defentsarako Euskal Auzitegiko lehendakari ordea gonbidatu dugu gaurko honetan geurera. Hementxe aurrez aurre Bizkaia irratiko estudioetan Javier Berazategi. Javier, ondo etorri. Eskerrik asko. Zelan zagoz? Ondo. Esan behar. Hori da. Bueno, kontua da, Euskaldunak eta Europa dugula gai nagusi. Zuk zeuk bidaiatu duzu, atzerrian masterra egin duzu, eta gaur egun Lehia Defentsarako Euskal Auzitegiko lehendakari orde zara. Baina nik uste dut gaur eguneko kontuetatik barik, aurreko kontuetatik hasi beharko geunkela. Ez da denporan atzera egin beharko geunkela. Zezuk zeuk esan dugunez atzerrian badaukazu esperientziari. Konta iguzu, zein dan esperientzia hori? Bueno, ni zuzenbide ekonomikoa ikasi egin nuen Deustuko Unibertsitatean hemen Bilbon, eta gero ere, diploma horrelako Europar gaietan diploma bat ere egin nuen hemen Deuston, eta antxe, lehenik eta Erasmus egin nuen Holandan, eta neskato bat ezagutu nuen, eta badakizu ze esaten duten, ze hori mundua, maitasuna mundua, horrelako mugiarazten duela, eta nire kasuan ere horrelako egiutza izan da, eta neskatuarekin elkare ikusteko eta ibiltzeko, Bruselara joateko horrelako irrikian nengoen, eta ikasi egin nuen Brujasen. Herri polita. Benetan, horrelako master ezagutu bat zegoela eta ospetsua Europar zuzenbide arloan, eta ara joateko gogo itzela neukan, eta beka bat eskatu egin nuen hemen Foru Aldundian, eta zorionez beka ere harrapatu egin nuen, eta ara joan nintzen, nire maitalearen elkarrekin ekoteko, baina tamales, justu ara joan baino ez dakit, bi aste lehenago edo maitasuna beraldetik amaitu egin zan, eta, neskarik gabe antxe joan nintzen. Gehiago ikasiko zen du, nola? Baina esan behar hori, nire bizitza osoa horrelako aldatu egin zuela, eta gero 10 urte eman nituela hemen Belgikan, Bruselasen lan egiten, abokatu moduan. 10 urte errez esaten da. Bueno, Javier, azikera baten Erasmus eskatzeko eta ikasteko, zuk aukiko zenduan gogo bat, azikera horretan, zek bultzatu zintuen Erasmusera joatea? Galdera zaila, ni orain 33 urte ditut, eta hori denbora asko joan dara, eta ez dakit, ziur esan da, ez dakit zergatik edo zer bultza egin ninduen ara joateko, baina nik uste dut, behar bada beti hori atxerrikin edo horrelako mundua ezagutzeko goa izan dudala, baita ere ingelesa ikasteko udarotan Inglaterrara joaten nintzen, eta nik uste dut hori esperientziak izateko gogoa izan zela. Ez dakit, ez nekin horrelako, ez neukan informazio gehiegirik garai hartan Erasmuseri buruz, nik uste dut hori, atxerrera joateko gogoa neukela. Ez da mundua ezagutzeko, kultura desberdinak sentitzeko, hizkuntza era berean, faktore asko dira eta gaztetasuna beste faktoren arteko bat, ez? Eta hori etxetik alde egiteko gogoa. Era batera edo bestera, sakonago izan daiteke, edo azaletik izan daiteke, baina Europako hezkuntza sistema neurri baten ezagutu duzu, Javier. Apurtzu dut. Ezta? Eta horren inguruan zer esan zentzkigu? Niretzat, behintzat edo masterra, hori Brujasen masterra egin nuenean, benetan aldaketa itzela izan zela, baina benetan hori, traumatiko modukoaz, badadakizu hemen, edo behintzat Deuston, edo nik uste dut Espainiako unibertsitateetan beti hori behintzat
letraseko ikasleak beti gauza guztiak buruz ikasten ditugula, azterketak baina hori hiruzpalau egun lehenago hori denak horrelako totxoak ikasten eta ehundaka horriak bata bestaren atzetik irakurtzen, eta ara iritsi eta dena aldatu egin zan. Teoria baino praktika da. Praktika asko zer gehiago, hori klasera joan eta hori apunterik ez hartu egin behar, hori bakarrik irakasleari entzun, baina gero liburutegitan hori orduak pasa ikerketak egiten, irakurtzen, tekstuak, artikuluak, niretzat horrelako aldaketa izugarria izan zen, baina nik, behintzat, pertsonalki askoz ere, nik uste, erakargarriagoa eta interesgarriagoa. Nik uste dut hori, urtea pasata gero, benetan atxeraka begira, eta nik uste dut askoz ere gehiago ikasi egin nuela, eta nik uste dut garrantzitsua oraindik gauzak askoz ere hori buruan edo presentzia gehiagorekin ikusten dituela gauzak. Ez bakarrik ikasi eta astebete berandu zeago dena galdu edo dena dena joan, ez? Barruratu egin zen duen, ez? Bai, eta nik uste dut, nire esperientzian hori, nire lanan, benetan oso laguntza handia izan dela, hori, gauzak, txostenak idazteko, horrelako, nire zuzenbide arloan horrelako gai Europarrei buruz lan egiteko, benetan masterra askoz ere, niretzat, pentsat, esperientzia erakargarriago izan dela. Eta karrera homologazioa ahotan hartu ezkero, hori konparatzen badugu, alderatzen badugu, zein desberdintasun dago? Nire ikuspegitik, zaila da, nire, zeo zer esatea zen, ni bakarrik masterra ikasi egin nuen. Nik ez naiz egon horrelako atxerriko unibertsitatean lan egiten edo ikasten, eta, masterrak behintzat, homologatuak dauz, edo, nik uste horrelako errazago da konparatzea, behintzat, nik egin nuen masterra, Europa osoan nahiko ospetsua da, eta denok ezagutzen dut, behintzat, abokatu bulegotan oso ezagutua da. Eta karreren aldetik, betiko gauzak, ez? Unibertsitateak batzuk izen ona daukate, eta nik uste, homologazioak beti gauzak errazten ditu, ez da alderatzen, baina bestaldetik beti izena ere horrelako, lehenengo pausua eginda dekozu. Eta, nire kasuan deustu ezen hain ezagutua, baina, behintzat, jendeari ezagutarazteko edo Bilbotik zatorrela eta unibertsitate batera ikasi duzu, jesuitako unibertsitate batean, ez dakit, ez da horrelako ingeles munduko unibertsitate, Oxford, Cambridge eta antxekuak, baina, nik uste dut gutxika, globalizazioekin ere unibertsitatei buruz ere ikasten dugula, Frantzian, Belgian ere. Belgiko unibertsitateaz zer esan zenskigu, holan irudi bat egiteko, masterra egiten zen bihurtzen bitartean, zen giro ikusi zen, testu inguru apur bat, ez da bakera onde zaten jako. Zaila da, esatea ze, kasu hau nahiko aparta da, ze bakarrik masterrak egiten dituzu, ez da unibertsitatea. Bakarrik hori, ekonomia, beti Europar arloan, ekonomia, zuzenbide eta politikari buruzko masterrak dauz. Baina hori bakarrik, bai. Así que hori, unibertsitate munduan, ondino ez dekot esperientzia handirik. Eta zure inguruan zenbat jente egoan, zein jatorritakoa gogoratzen duzu? Bai, noski bai, eta ondino oso lagun minak, eta oso lagun onak ditu, eta beti hori eskontxetara gonbidatzen gaituzte, eta horrelako beti hori elkarrekin edo ibiltzen gara urtean behin edo birritan, bai. Hori, Europar osoko biztanleak, eta baita ere atxerrikoak, Amerikakoak, Australiarrak, hori, munduko txoko guztitatik etortzen ziren, bai. Eta zein izan zen master hori amaituta, lan merkaturako bide edo abentura hori, Javier? Nire kasuan nahiko erraza, hori esan behar, izan zen, hori, bentsat, han egonda, Belgian egonda, eta gainera hori, mastera nahiko ospetsua zen, eta, ez genuen geuk lan bila joan behar, ez da, nire kasuan despatxuak edo abokatuen bulegoak geuk ikustera etortzen ziren, horrelak entrevistak egitera, elkarrezketak egitera,
eta zeuk zure kurrikuluna eman, eta hori gero ere beraiek ezagutzera joaten zinen, Bruselara, así que ordu bateko tren bidaia, eta hori amaituta lehen, amaituta jarraian, lan egiten hasi egin nintzen, abokatu bulego ingeles batean, eta antxego nintzen 8 urtez, eta gero beste abokatu bulego amerikar erraldoi batek eros egin gintuen, horrelako beste globalizazioaren froga, eta hori 10 urte eman nituen Bruselan, eta, bueno, dagoeneko nik uste sustraiak ere horrela deikari ziran, eta, bueno, etxera itzultzeko gogo handitan nengoen, eta, bueno, aukera aparta izan nuen, lehiaren defentsarako Euskal Auzitegia horrela sortu zutenean, eta, bueno, kurrikuloa bota, eta bueno, zorionez hartu egin ninduten. Aukera ona egin zen duen, aukeraketa ona, pozik zagoz orain hemen? Bai, orain dikoz, bai, nahiko pozik, beti hori etxera itzultzeko gogo handiz nenbilen, baina nik hori ikasi egin dut bizian ezin duzula hori beti gauzak betirako direla esan, eta bentsat hori, biruz palau urtetarako oso ondo ikusten dut nire burua hemen, etxean, familiarekin, gurasokin, lagunekin, bueno, badakizu hemengo altxor guztiak hori, disfrutatuz, ura, surfa, lagunak, pintxoak eta betiko gauzak. Así que, bueno, orain dikoz oso ondo. Bueno, posten gara. 8 urte asko dira, esan duzu bulego ingeles baten ibili zinela 8 urtez, hizkuntza aldetik lankideekin eukidozun harreman horretan zelan? Beti ingeles ez. Ulergarria ez da. Bai, bueno, masterra ere bi hizkuntzetan ikasten genuen, bai ingelesez, bai frantsesez, eta, bueno, nik ere lehendanik Erasmus ere ingelesez egin nuen, así que nahiko, bueno, ez eroso, baina, bueno, ondo moldatzen nintzen ingelesez. Seguro. Baita ere, masterra amaitu ondoren, frantsesez hori, ondo moldatu egin behar, eta gainera, Bruselan ibilita gero, ezta? Biziteko derrigor, ezta? Ezain beste. Hori, taxi hartzeko eta supermerkatura joateko, baina bestela beraiek ere beti ingelesez. Bueno, ingelesez luertzen dute, eta lagunak betiko moduan, hemengoak, edo espainolak, edo, bueno, beti ingelesez ere moldatzen gara. Azken finean, nik uste dut, onartu egin behar dugu, ingelesa lingua franca bihurtu egin dela, naita ez. Han Bruselan egin dozun lana, eta hemen Euskal Herrian egiten dozun lana parekatu ezkero, bai. Flash batzuk edo zertzelada batzuk emoteko eskatuko dutu, Javier. Zein da aldea? Zeintzuk dira desberdintasun nagusiak hango lanaren eta hemengo lanaren artean? Nere kasu pertsonalean, nik ez nuke horrelako diferentziarik egingo herrien artean, ez da, baizik eta administrazioa edo sektore pribatuaren artean. Antxe, Bruselasen abokatuen bulego baten nengoen, hasieran ingelesa, gero amerikarra, eta badakizuz esaten duten, eta gainera egia da, lan orduak piloak sartzen dituzula han, egia esan da ez dituzu orduako ordutegirik, ez da, beti lana badao, antxe egon behar duzu asteburutan edo, eta hori, planik ezinez egin, horrela oporretak batxutan joan ezinez, eta, bueno, azken finean ikusten horrelako oso estresagarria da, ez da? Eta, bueno, bestaldetik hemen ere administrazioan edo, bueno, administrazio modukoan, bueno, hori bakoitzak bere buruarekin ere, ados egon behar du, lan pilo ere sartzen dituzu, baina badaukazu zure ordutegia, asteburutan hori etxean zagoz, lagunekin, gurasokin, eta ez dakit zure bizitzarekin horrelako planifikatu egin dezakezu, eta niretzat hori oso importantea da, bentsat aldi hontan, ez da? Azken baten ezinbestekoa bizializateko dana ez da lana. Nik uste ez dutasunarekin edo 30 urte pasatuta gero, hori beste gauza batzutan petzatzen hasten zara. Bueno, zeure gaur eguneko lana lehia defentsarako Euskal Auzitegiko lehendakari orde izatea da. Bai. Zer da egunerokoan egiten duzuna?
Bueno, zaila da horrela laburtzea, ezta? Bai. Minutu pare batzutan, baina, bueno, printzipioz gure lana zein da, enpresen arteko lehia horrelako regulatzea edo zuzentzea da, ezta? Ekiditzea, geuk txarto deritzogun praktikak edo itxarmenak, ezta? Ezakit, kasu praktikoak emango dutxut. Bai. Adibidez, Bilboko taberna guztiak elkarrekin bildu eta txikituen prezioak igotzea, adosten badute hori txarto da kontsumitzailetzat. Eta gure lana da hori ekiditzea. Eta, bueno, behar badego ere izunak jartzea. Azken finak geuk kontsumitzaileen alde lan egiten dugu, baina hori, enpresen munduan. Geure lana da enpresek kontsumitzaileen alde lan egitea da. Hori zer esan nahi du, kalitatezko produktuak saltzea eta gainera alik eta merkeen. Eta horretarako, hori, geuk deitzen dugun pakto antikompetitiboz edo lehiaren aurkako itxarmenak edo jarrerak edo praktikak ekiditzea da. Bestalde batetik geuk deitzen dugun abusos de posición dominante edo ez dakit nola esan euskeraz, hori jarrera indartsuak ekiditzea, hori kasu horrelako tipikoa edo oizko kasua, Microsoft, hori merkatuaren 85 edo 17, ehuneko 87ko indarra daukozunean, praktika batzuk ezin dituzu aurrera eraman, ezta? Eta gure lana da hori zaintzea. Eta hori da, azken finean, zaiatzen garena egiten, eta noski hasi egin gara, eta ondino, horretan gauz, ezta? Beste ere horrelako txostenak egiten ditugu, hori supermerkatu handiak ireki nahi dituztenean, Eusko Jaurlaritzak gure txosten askatzen doera ze eratako efektuak izango duen lehian, edo hori txarra bada kontsumitzailentzat, edo ona bada, baita ere beste tribunalekin kontaktuan gauz, elkarrekin txostenak prestatzen ditugu, geuk momentu hontan, eta gainera ni zuzendaria naiz, ikasketa talde bat prestatu egin dugu, eta kontratu publikoekin ea ze eratako efektuak dituzten eta lehiaren aurkako efektuak ze dituzten, aztertzen ari gauz, eta geure helburua da horrelako txosten bat prestatzea, eta gobernuari, estatuko gobernuari, horrelako txosten aurkeztea, eta hobekuntzak ekartzea arlo hontan, azken finean geuk ere ez dugu bakarrik enpresen aurka, beraiek esatu duten moduan lan egiten, baizik eta baita ere geuk ere onartzen dugu administrazioaren barruan ere batzutan lehiaren aurkako praktikak edo jarrerak emoten direla, eta gainera hori kontratu publikotan, ezta? Eta hori geure helburu berria da hori arlo hontan ere sartzea, eta hori alik eta lehia gehiago, eta nik uste dut gardentasun edo transparentzia gehiago, eta demokrazi gehiago ekartzea da. Zeuen proiektuak, txostenak edo lan egiteko metodoa alderatzen dituzue atzerriarekin? Zuzek badaukazu espedientzerik, baina hori egunean egiten duzue? Behintzat zaiatzen gara hori egiten, noski, geuk ere hasiberriak gara, eta, nik ere Europako batzordearekin lan egiten egon naiz urte askotan, egia esan da beste aldearekin lan egiten, ez da, enpresaren alde egiten, baina, azken finean lan bera da, eta beren esperientzia eta know-howa ere hori iturri bada guretzat, eta, ikasten zaiatzen gara, eta beren hori doktrina eta horrelako jurisprudentziare jarraitzen zaiatzen gara. Europako batzordearena, baina baita ere nazioartekoa, ez da, urtero ere, bentsate iaz parte hartu egin genuen, iaz behin ospatzen den horrelako autoritate, mundu osoko autoritateen bilkura batean, eta hori betiko gauzak, ez da, geure gauzetaz hitz egiten dugu, ikasten saiatzen gara, eta esperientziak hori konpartitzen edo
Zenbat denporako bidea egin duzu orain artekoan hemen lanean? Martxoan hasi egin ginen. Martxoan. Bai. Eta zein balantze egiten duzu martitik ona? Nik uste oso positiboa, bai. Benetan, bai. bueno, hasi berriak gara. Hori da, hasi kera guztiak ez da nobedadea. Bai, eta gainera hori gogorrak izaten dira, gainera, hori konturatu ginaz, administrazioan eta ezartu mesedez hori kritika modukoa, baina egia esan, ez da hori sektore pribatu bezala, ez da, gauzak astirotxu ibiltzen dira, hori barne gauzak horrela burokrazia badakizu beti dago zerbait hori txostenak gauza guztitarako prestatu egin behar dituzu. Bueno, azken finan hori da ere gardentasuna, ez da, txostenekin denan gauza zure ekintza justifikatzen dituzu, eta bueno, hori astiro joaten dira gauzak, baina nik uste behin horrelako abiadura kruzero esaten duten moduan behin hartuta, nik uste dut horrelako hori zorua benetan indartsua eta gogorra bada, baina gero ere etxea ere eraiki dezakezula. Hori da, etxearen adibidea erabilgarria da beti. Zutabeak beti oso gogorrak izan behar dira, eta nik uste dut hori da geure helburua lehenengo urtean, barneko gauzak azpegitura benetan indartsua izatea, eta gero hori behin abiadura hartuta gero hori txostenak eta benetan merkatuan sartzea eta geuk ikusten ditu, eta nik uste dut geure eguneroko bizitzan ikusten ditugun jarrerak eta lehiaren aurkako jarrerak benetan ekiditzea. Laster martiaren batean okerrezpanago urtebeteko bidea egingo duzu beraz. Bai. Eta momentu honetan, Javier, zeintzuk dira zeure helburuak, personalki? Personalki. Bueno, badakizu zer esaten duten ere, beti leku berri batera iristen zarenean, eta bueno, ez dut esan nahi nire etxea leku berririk dela, baina bueno, 10 urte atxerren egonda gero, bai, benetan batzutan petzatzen duzu hori, erosoago sentitzen zinela Bruselan, ez da, iria ezagutzen zenuen, adibidez ona etortzeko arazoak izan dituzte, sinistu edo ez, Bilbo ez dut hain ondo ezagutzen, ez da, hori gauza txikitsuak, ez da, anekdotak, baina, bueno, konturatzen zara hori etor berria zarela, ez da, eta, hori nik uste dut lehen urtea horrelako lurreratze gogorra izaten dela, gogorra edo behintzat hori gauza guztiak berritsuak izaten dira, baina, bueno, 2., 3. urtea horrelako disfrutatze izango da, ez da, behin zure ohituta zagozenean, hori eguneroko gauzak disfrutatzea eta hori familiakin, lagunekin eta horrelakoa. Bueno, hori apurka etorreko da, eta hilabete gitxi dira, beraz, uste dut oraindik berbaren bat edo beste inglesez bai atortzula, ez? Bai, nik baina konturatu gina txostenak idaztean batzutan eta hori horrelako akats ortografikoa eta horrela hori inglesekoa? Bai. Konturatu barek? Bai, egia, bueno, azken 10 urte izan dira horrela ingelesez mintzatzen eta idazten, eta ez dut ezango hori ametsak ere ingelesez egiten ditudala, baina bueno, batzuetan gertatzen egin da. Seguro, así que, bueno, konturatu gabe, baina horrelako akatzak egiten dituzu eta esaerak ere ingelesez moldatzen dituzu, baina bueno, hori nik uste dut egun gutxi edo aste bete barru joango direla. Javier, beste kontu bat, euskera ez tozu gaztu? Bueno, nik ni ez naiz hain eroso sentitzen orain, ikastolan ikasia naz, institutuan ere euskeraz, Deuston nere garaian behintzat ez zegoen hainbeste gai euskeraz, ezta? Baina, bueno, Bruselan ere, bueno, lagun euskaldunak nituen, bai, Euskadiko ordezkaritzekin, antxe lan egiten duten jendearekin, oso ondo moldatzen nintzen, beti urte horrelako gabonetako koktela edo jaia prestatzen dute, eta oso, nik uste dut beti atxerrian zagozenean, beti euskaldunak edo behitzen, oso elkartzen garela, eta, bueno, badakizu ohiturak, sustraiak, eta hori aldarrikatzen ditugula, bai. Así que, bueno, gero, antzez bentsat zaiatzen ginen, euskeraz mintzatzen, eta geuren artean, euskeraz mintzatzen. Baina, orain ere, baita administrazioan nahita ez, eta gainera nik uste dut oso onuragarria dela, geuk elebitunak gara, edo izan behar gara, eta geure txostenak, eta
ezabapen guztiak bi hizkuntzatan egiten ditugu eta hori bestaldeekin ere euskeraz zein erderaz mintzatzen gara. Bruselan esate baterako beharrean lanean ibili zarenean azaltzen izan duzu nongoa zaren, zein da zure jatorria eta zein da zure hizkuntza? Bai, noski, eta gainera nik uste dut hori euskaldunok pentsat atxerrean gauzenean beti horrela zeiatu egin behar gara. Nik ezakit, bueno, jende asko esaten du, ez da, geukara gure lurreko enbasadore honenak, ez da, eta ez ditugu diplomatikorik edo diplomatikoen laguntzarik behar. Azken finean, ba hori, zure lagunekin eta lagunen artean, ba, zure herrialdea saltzen duzunean, ba, hori da, nik uste dute favorerik handiena, ez da. Así que beti, eta gaina lagunek ere gonbidatu egin ditut ona etortzea, eta beraiek ere hemen egon dira. Eta bueno, ez da oso zaila gainera, ez da, ba, hori janariari buruz, mendiei buruz, itsasori buruz hitz egiten duzunean, ba, edo zeinek interesatua da, ez da. Seguru baiet. Bai. Bueno, Erasmus egin zenduan, gero bai. masterra non eta Brujasen moduko herri ederrean. Etze arriskoak, tailetu baltzak, holangoa da Brujas, ez da? Brujas nik uste hiri edo herri magikoa da, ez da. Ipuinetako modukoa. Ipuinetako, zoginak eta horrelako, nik uste, bueno, eta gainean nire txat, antxe, ez dakit, baina behar bada, nire bizitzako urterik onena edo behintzat intensuena izan zela, ez da. Oraingoz, hori, ez ezan inoiz, gauza guztiak betirako dinenik, ez da, baina, oso nire gogoetak Brujasi buruz, hori, primerakoak dira. Lagunak, lagun minak egin dituen, ikasketen aldetik hori, esan dizute, lehenago oso urte interesgarria izan zela, oso berrikuntza handikoak, eta, iria ere asko laguntzen zuen, ez da, gainera, residentzetan bizitzen ginen, 3 residentzia zeuden, imaginazazu, ez da, Kolegio Mayor antzekoak, ez da, hori, 25 edo 40 pertsona elkarrekin bizitzen, gozaltzen, bazkaltzen. Bai, hor giroa, Hori, giro ederra, jaiak, eta hori, oso aktiboa zan guztia. Aholkatuko zeunke? Bai, guzti hori, bai. Bai, eta gainera, burtsa izan da, edo beka izan da, asko zer hobeto, ez da, azkenean doainek izan zan. Laguntza handia. Foru aldundiari esker, bai. Beraz, zeure aholkua hori da. Bai, eta gaina nik uste dut, eta beti esaten dute, ez da, konferentzietan edo mentzatzen aizean, hori, ikasleentzako, eta, hori, atxerrira joatea, eta, beti esperientzia pertsonalki oso, eta, ahaztu ezazu hori lana edo profesionalki askoz ere, nik uste dut ere laguntzen duela, baina nik uste dut pertsonalki zure barrurako benetako esperientzia aparta dela, ez da, hori, zure oituratek irtetzen zarenean, zure etxetik irtetzen zarenean, eta besteen oituretara edo besteen pertsonalitatera oitu egin behar zarenean, nik uste ere askoz ere aberazten duzula zure pertsonalitatea. Azken kontrastea ezinbestekoa dela, ikasteko. Aberaztasuna dakar beti. Hori da. Bueno, Javier, eskerrik asko Bizkaia Irratiaren sintonian egotea gaitzik. Zuei. Eskerrik asko, zeure esperientzia honegaz, geuk bere ikasi izan dugu, eta, urrengo baten, ia hemen alkar ikusteko ere daukagun, martiaren batean hasi dozuelako zeuen bidea, eta oraindik urte bete eskaz, datorren urtean akaso, hementxe ikusiko dugu alkar. Lehia defentsarako Euskal Auzitegiko lehendakari ordea, Javier Berazategi, urte askotarako. Mila esker.